Mugurdi krepak fruta konpotaz beteta. Hori da gure lehenengo errezeta. Osagaiak, krepak egiteko, bakizue krepak, hainbat aldiz ditugu, mundu guztian egiten dira, berzio ezberdina daude, baina oinarrian denak gauza berdina eramaten dute. Arrautzak, esnea, irina. Gero hor batzuk gurina botatzen dute, beste batzuk olioa, koipe bat normalien beti biltzen da, aldaera pila bat daude. Baina oinarrian hiru gauza hauek erabiltzen dituzte. Eta guk ingo duguna da, kolore gorrixka bat eman nahi diogunez, honi holan kolore polit bat, baiko duguna da, mugurdiak erabiliko ditugu. Mugurdi hauek birrinduko ditugu oin hasieran esnearekin eta arrautzekin, eta ero egituko diogu irina eta ekilore olioa. Hori izango da, orea. Baina aurrena fruta batzu jarri behar ditugu, konpota bat egiten. Hortako, hemen dauzkat, marrubiak, kiwi pare bat, eta banana bat. Hau ekingo dituguna da, marrubiak dagoeneko garbituta dauzkat, bakizue, marrubiak garbitu behar baituzue, garbitu zurtoin da guzti, ezin zuritu eta gero garbitu, zeura sartzen zaie, sartu altzaie, ordan hobeto onena garbitzia horrela. Eta ero, laurdenetan moztuko ditugu. Eta hau ekingo duguna da, errez, azukre pixkatekin, fruta guztiak lapiko batean zu bizian jarriko ditugu, eta 5 minutuan konpota goxo bat izango dugu, eta hori erabiliko du krepa hauek betetzeko, bale?